Bai, bigarren galdera. Zetak musika taldeak Samamezen eginiko kontzertuan gizartea bizi dituen erronken aurrean, hau da, digitalizazioa, globalizazioa, adimen artifizialea, historia, euskera, euskal kultura aldarrikatzea eta mantentzea proposatu digu. Lekeitioko euskal ezkontzak antzesteak funtzio hori izan du urte guzti hauetan ere? Bai, kontzertuaretan egon ginean, ederra izan zen, eta mezu ederra eukona eta bihar dana, ez da, euskeria, zaintzia. Eta guk, bego, euskal ezkontzia, ez dugu ulertzen euskeria bera barik. Eta gure euskal kulturia... Geu gara, da hizkuntziak eitze gaitzu. Eta euskal ezkontzia euskeraz da. Ze euskera barik elitzateke izango, ze azkanian dana doia batera. Ez da, kultura ederra auguria, ganera, aspaldizion guzti zapalduta dagona barriro. Eta ikusten duguna da, euskal ezkontzia dela ondare bat daukaguna, eta geure nagusizak atara ebena orduan be, erakusteko herri honen berezitasun bat, ze asko daukoz. Eta, ez hobi hauek, ez txarrauak izango gara, baina desberdina gara, beste batzungandik. Eta orduan Gauren nortasuna daukagula, eta gauren nortasuna horixen erakutsi behar dugu. Eta gauren nortasunetariko bat, euskeria da. Bai, euskeria da, eta berak dakarren, eta esan nahi daben guztizagaz. Eta orduan guk, aintzinako ohitura bat, urtero gogoratzen dugu, esateko nundik gatozan, eta norago izan. Eta gure ondorenguari be, gaztia hauari, erakusteko, herri honek ze polistasun eta zelako gauza ederra daukon, ez da? Eta, haize da nahiko gendukena, gaztiak be, konturatu da ez esan, alako gauzak einen behar dizela. Zer pasatezako bego, ba? Ez da torrela gazterik, ja. Pandemizata gero, horreten bat egon da, eta ez da gure kulturre elkartian bakarrik gertatzen den gauza bat. Ikusten da, talde guztizetan dagoela, talde batzuk usten dutze, gaztikin eta, baina beste batzutan dago olako itxitxasun bat lantzerik, eta ia aktibaten dizen, urrengo gaztiak. Hori da, deia, errelebu hartzen. Bai, ze importantia da, alako gauzak munduari erakustia. Ze esan duguna, balako burdi bat adibidez, eta berak esan nahi daben guztizagaz, bakarra da daukaguna. Eta Lekitzon zema gauza daukaguzan bakarrenetarikoak, ez da? Ontzen bertan San Pedroak pasadoguz, emakume aurrezkua, San Juan egunean eitzen sana alen, aurregun San Pedro egunean, eguzki dantza deitsunikoa bebai, eguzkizari eitzen jakolako dantzia, eta, Lekitzoko euskal ezkontzia be, hortzen sartuko genduke, ez da? Euskal Herriko kulturin zati handi badala, eta euskeriak berak esangura guztiza emoten dutzen. Baita ere, euskal kultura baino, kasuntan, baserritaren histori bat ere bada, ez? Lehen sektore baten ez nola, ez ezkontzak. Ezke holan da, Lekitzo gelditzen da, bai kostakua da, baina aldi berin, baserri parteko asko dauko, baserri zinguratuta dago, Mendiza, Izpaster, Amoto, eta orduan, dano gara bat, eta hau, orduango gerra aurreko baitzitzak eta zuen aitzitzak eta be, atara eben, ze batzokizak, batzokizak dira berez batzeko tokizak, eta lan ulertze bendagu gaztetan bebai, kulturiari begira, batzeginen, antzerkizak hitz egin duzan, da, gerra aurretipe, alantzerik ulertze ben, ez da, alkartu eta kulturiari eskaini, bakotxak, zer aldaben, izen, eta onbeguk, horretzeri eusten dotzagu. Batzokitzik, batzokizak ulertzen dugu, hor dago politikia eta, baina kulturia be bai. Bata beste barik, kulturia ezin da begiristatik kendu, ze kulturiak batzen gaitzu. Beste gauza batzuk, bere iztu, banatu ingo gaitzu, baina kulturiak batu, da mundu mailan be bai. Da horretara goiaz, ez da horretzeri eusten dotzagu.
Eskerrik asko, elkarrizketaren gatik, uztailaren 11 hurrengo larunbatean berriro aterako beraz. Bai, Bai, dana ondo badoia bai, Bai, eta hori da. hemendik, ikusi nahi da benak, badatorrela, ze Da, hien amarrian, zabal-zabal. bizperan eitzen dugu Burdisa jantzi eskolapian be bai. Ostiralian. Bai, herrizari erakusteko, Erakusteko zelan gitxika. Jazten dan Burdisa eta hori. Bai, Tantzen egongo gara eskolapian. bai. Eskerrik asko. Zeuri. Zeuri. Erak-